Ben, hartu behar duzu ez zelai guztia, hemen daukezu zanja sartzeko. Venga, korrikan. Venga, ánimo! Vale, txupeteak eta seguroak ateatzen zareten hoy. Daukaz? Notatu duzu? Eski, bai, rozatu bat duzu. Venga, segi, segi. Vale, txupete eta seguro jarri, venga, jarraitu besteak. Brisa. Venga, ikurriña hor dagoela, animo! Vale, txupete eta seguroa!